Gaurkoaren moduko egun batez 1984ko martxoaren 22an Espainiako poliziak segada bat egin zuen Pasai Donibanen eta komando autonomo antikapitalistetako 4 kide hil zituen Pedro Mari Isart, Dionisio Aizpuru, Rafael Delas eta Jose Maria Izura. 39. urte hurrena albistez beterik iritsi da horrela alde batetik martxoaren 28an identifikazio proba egingo dute Donostiako instrukzioko 2. epaitegian eta sarraskean parte hartu zuten polizitako baten bat identifikatzen ahaleginduko da Joseba Merino, segadatik bizirik irten zen militante bakarra. Beste alde batetik orain auziari buruzko txosten baten berri izan dute hildakoen senitartekoek eta han azaltzen da ez dela egon ikerketa judizial eraginkorrik. Txostena ez da oraingoa. 2020ko martxokoa da eta Euskal Herriko Unibertsitateko UNESCO giza eskubideen eta botere publikoen katerak egin zuen Eusko Jaurlaritzaren giza eskubide bizikidetza eta lankidetza idazkaritzak eskatuta. Baina biktimen senideek duela gutxi izan dute horren berri eta horrek harritu egin ditu gehien. Orain arte horretaz ezer jakinez izanak are gehiago kontuan hartuta, txostenaren gomendioetako bat dela ikerketa ezagutaraztea. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea. Pasaiako sarraskiko biktimen senideek bilera izan zuten joan den martxoaren 3an Jaurlaritzaren teknikariek osatutako batzorde batekin auzia hitz egiteko eta bileraren amaieran eman zieten txostena. Irakurri zutenean harriturik lotu ziren baita minduta ere. Txostenaren hitzaurrean egileek argi utzi dute haien asmoa ez dela gertaerak behin betiko argitzeko ikerketa egitea eta horretarako modurik, ahalmenik eta baliabiderik ere ez dutela, baina auziaren inguruan dauden informazioak bildu dituzte afera zertan den jasotzeko eta ondorio batzuetara ere iritsi dira. Ikerketa hasieratik zulatua egon dela eta beharko dugula beste gizartearen, jendearen, herriaren inplikazio bat. Hala datorren larunbatean, martxoak 25, gertatutakoa argitzeko eskatuko dute ekitaldi baten bidez Azpeitian Azoka plazan arratsaldeko 7etan ekitaldi horretan senitartekoek orain ezagutu duten txosten horren inguruko iritzia emango dute. Politikariak eta giza eskubideen alde egin eta hau dena ez badute aitortzen, ez badiote errekonozitzen ditu ematen, ondiken da sufrimiento handio da, ez? Gure zaurietan gatza botatzen nahi dira, Beti gogatuko nahi zena eta ez dutena superatuko. Zate zuen ezin alda ezarrein. Zintzun sinistu behar, gauzak hain garbion da. Gauzak hain garbion da. Hainbeste tiro egin denak. Egia jakitea sekulako handi izango litzakela. Posikan handien hori izango litzakela. Da horren alde jarraituko du bat, dute iduztak ez. Egon dakizu izango litzakela. Horren ez dut ez bueltan. Bestadetik ingurumenaz eta klima ziritsitako azken berriei erreparatzeko oinatira joko dugun, bertan baita Udane Arbeo lankidea. Kaixo, Udane. Kaixo, eguerdion guztioi. Eguerdion eta horixe naiz eta oinaten izan hasteko Nafarroara begira jarriko gara, izan ere Aralar zaindu dezagun plataformak manifestaziora deitu du Lekunberrin energia enpresak Aralarko babes bereziko eremuan egin nahi duen gasbide proiektua salatzeko. Konta guztutan zertan datza proiektuak berak? Bai, energia enpresak Lekunberriko albizualdea industrialdea hornitzeko Aralar mendilerroan egin nahi duen 15 kilometroko gasbideak ezka eragin du herritarrengan
Duela 2 urte auzitara jo zuten Arakilgo eta Larraungo udalek proiektu honen aurka, baina bide hori bukatu eta gero berriro ere beldur dira herritarrak, ea makinak berriro martxan jarriko diren, izan ere Nafarroako gobernuaren eta epaileen oniritza jaso du enpresak eta horren aurrean protestak deitu dituzte larunbat honetarako Lekunberrin proiektu honen aurka jotzeko. Bestaldetik, ekologistak martxanek neurriak eskatu ditu kutsaduraren aurka 1.000 biztanle baino gehiago dituzten herrietako udalak behartuta daude airaren kalitate ona bermatzen duten planak ezartzera. Hain zuzen, elkarteak herri horietan eskara bat erregistratu du, laster kutsadura atmosferikoaren planak betetzeko esan ez gehiago dakigu Dane. Bai, alaxe atzuk esan bezalaxe, ekologistak martxanek eskaera bat erregistratu du, 1.000 biztanletik gorako Euskal Autonomia Erkidegoko udaletan, epe laburrera kutsadura atmosferikoaren aurrean jarduteko planak betetzeko eskatuz, izan ere elkarteak adierazi du airaren kutsadurak 10.000 heriotza baino gehiago eragiten dituela urtean, errepidean izaten direnak halako 6 eta azaldu duen taldeak neurri horiek autoen erabilera mugatzea bideratu beharko lirateke eta herritarrak garraio publikoetara eta motorrik gabeko garraioetara bultzatu. Konexioarekin bukatzeko berri zuene, klima aldaketari buruzko gobernu arteko taldeak zientzia klimari buruz ondu duen jakintzaren gaineko gako nagusiak aurkeztu ditu, baita mundu agintaritzako gomendio sorta bat ere, berotze globalaren kontrako politika eraginkorrak ezarritzaten, zer da hemen azpimarratzekoa? Bai, 2015an egin zuten Parisko hitzarmenean zehaztutako helburuak betetzeko oinarri zientifikoa biltzen du IPCC-ren txosten honek, 6. dokumentu honek, eta helburu nagusia lurraren berotzea 1,5 gradura mugatzea, industria aurreko temperaturarekin alderatuta. Handik gora, klima aldaketaren kalteak esponentzialki handituko lirateke eta ikerlariek adierazi dute helburu hori betetzeko ezinbestekoa izango dela egungo berotegi gasen isuria erdira murriztea 2030 urtea baino lehen, eta karbonoen neutroa bilakatza 2050 aldera. Beraz, orain arte hartutako neurriak berriro ere aztertu eta zorroztu beharko lirateke adostutako helburu horietara heltzeko. Entzun dezagun jarraian Antonio Guterres, Nazio Batuen Erakundeko idazkari nagusia. Dear friends, humanity is on thin ice and that ice is melting fast. As today's report of the Intergovernmental Panel on Climate Change, IPCC, details, humans are responsible for virtually all global heating over the last 200 years. The rate of temperature rise in the last half-century is the highest in 2,000 years. Concentrations of carbon dioxide are at their highest in at least 2 million years. The climate time bomb is ticking. Ondo da, Udane, honekin hemen utzi behar dugu konexioa, eskerrik asko eta hurrengora arte.
Bai, oso ondo. Apartamendu turistikoak eta hotelak irekitzeko baimenak ematari utziko dio Donostiak martxoaren amaieratik aurrera. Udalbatzak neurria onartu bezain laster jarriko dute martxan eta urtebete inguru iraungo du. Hotel gutxiago eraikitzeko neurri berriak baina hainbat salbuespen ditu. Gainera, baimena ez da ukatuko Donostiako auzo guztietan. Donostian hotel eta apartamentu turistikoen lizentzien suspentsioa. Antigua Ondarreta, Tegorreta Udia, Erdialdea, Gros, Ibaeta auzoetan suspensio totala ematea, hau da lizentzia berririk ez ematea. Lan horietan gaude, abiatu gera lan horietan, eta aldaketa horren hasierako onarpenarekin beste urtebetez ere luzatu dezakegu suspensio hori. Eta etxe turistikoak aipatu ditugula, Bilboko etxebizitza turistikoen prezioak gaueko 8.000 euroraino helduko da turraren aurreko egunetan. Euskal Herria Bilduk eskatu du, beharrezkoak diren mekanismoak ezartzeko etxebizitza horien legezkotasuna kontrolatzeko eta prezioen igoera indiskriminatua eragozteko adi. Frantziako turrasteko atzera kontaketa abian da. Egun besterik ez dira falta Bilbotik aterako den lasterketarako. Txirrindularitzaren goi lasterketa Bilbon hasiko da eta lehenengo 3 etapak Euskal Herrian jokatuko dira. Ekitaldi handia oso Frantziako turra, mundu mailan ezaguna. Oihartzun handiko ekitaldia da, ekonomia sustatuko du eta milaka zale gerturatuko dira Bizkaiko hiriburura. Baina ekitaldi horrek izan ditzaken albo ondoriok ere kezka sortu dute. Hala, Bilboko EH Bilduk mozio bat erregistratu du martxoko osoko bilkuran eztabaidatzeko. Hainbat eskari bildu ditu tartean, etxebizitzen alokairuen espekulazioa saihesteko eta lan baldintzak bermatzeko. Mozio bat aurkezteko eta akordioetara ailegatzeko gainontzeko alderdiekin, izan ere evento honek mugitzen duen ekonomia eskala handikoa da, eta horregatik uste genuen, importantea zala mozioa. Etxebizitza turistikoen prezioa igo da egun horietarako. Sekulako prezioak ordaindu beharko dira turraren bezperan Bilbon gaua pasatzeagatik. Koalizioak ohartarazi duenez, turra ospatu eta 8 hilabetera 2022ko azaroan 6.200 euroren truke alokatzen ziren aparkamenduak alde zarrean. Eta urtengo otsailean, erreserbatarietan eskainitako pisu turistiko asko 4.000 eurotik gorakoak izan dira. Baten bat, 8.000 euro baino gehiagora arte helduz. Zifra horiek guztiz neurrigabeak direla azalatu dute eta horri gehitu behar zaio arautu gabeko eta legez kanpoko etxebizitza turistikoen iragarkien kopurua 49% hasi dela azken urteotan. Horregatik, prezioen igora indiskriminatua saihesteko eta etxebizitza turistikoen legezkotasuna kontrolatzeko beharrezkoak diren mekanismoak ezartzeko eskatu die EH Bilduk Eusko Jaurlaritzari, Foru Aldundiari eta Bilboko Udalari. Baina kezkak ez dira horretara mugatzen. Lan eskubideak bermatzeko, jarrera sexistak saihesteko eta aprobetxatzeko turrak ematen duen aukera Euskal Herria nazio bat dela erakusteko ere dei egin du Alderdi Soberanistak. Hain justu gaurko egunarekin, egun falta dira turrari ekiteko eta atzerako kontaketa egiteko hain zuzen ere hainbatekin antolatu dituzte Bilbon, Donostian eta Gasteizen gaurtik ostiralera.
Eta honekin kirole mueltakoak aipatuta, turrain mueltakoak kultur arlora egingo dugu salto jarraian, izan ere gainean dugu zeinen ederra izango den jaialdia. Atzera kontaketa martxan da, apirilaren lehena iristera zain, eta festa handiaren ingurukoetan sakontzeko Julen Hernandez Zeit Festeko komunikazio arduraduna dugu, kameraren beste aldean. Kaixo, Julen? Kaixo, egunon, zer moduz? Tira, asteko apirilaren batean ospatuko da zeinen ederra izango den jaialdia. Bigarren aldiz, honek esan nahi du lehen edizioa arrakastatsua izan zela. Julen, zer espero duzue datorren honetarako? Espero deguna da izugarrizko festa. Aurreko urtean egia da oso ondo juntzela, baina kontuan hartu behar dugu, aurreko urtean oraindikan COVID-aren neurriak ere genituela, eta jende musikoarekin zijoala, eta bazeudela hainbat gauza errespetatu beharrekoa. Aurten horrelako ezer ez dago, izugarrizko kartela dakagu, goizeko 10:00 gaueko ordu biak arte musika galditu gabe, musika eta aktuazio bereziak izango ditugu bai eszenatoki gainean, baino publiko artean ere, azoka, futrakak denetatik izango dago. Beraz, espero duguna da, Euskal Herriko jende pila gerturatzea, familiak, kuadrillak, laguntaldeak, eta gurekin festa egitea. Hori da, eta gainera berezia eta osoa izango da urtengo festa, zuk esan bezala horren erakusle delarik programazioa. Bera, hainbat disiplinatako artistek hartuko dute parte, Euskal Sortzaien azoka ere egongo da besteak beste, eszenatokitatik kanpo ere eskainiko dituzue ikuskizunak, okerrez banabil, eta hori bai, jaialdiari hasiera bera ematen Jaizkibel konpainia izango duzue, Jaizkibel konpainia parekide hain zuzen ere. Honta zer duzue esateko ez, zergaitik aukeratu duzue modu honetan ematea hasiera? Guk nahi genuen edo bintzat gure buruan Zeitfest bada zerbait Zeitfesteko atetatik kanpo doana. Hau da, Zeitfesten ateak 10:30 irikitzen dira, baina gure buruan bazego nolabaiteko gogoa ateak iriki aurretik zerbait antolatzea, Zeitfesten filosofia berdina daukan zerbaiten erakusleku ere izatea, eta orezko norbaitek egitea ate irekiera. Hau, asko debatitzen ibili ginen eta asko debatitu ondoren pentsatu genuen aproposenetako bat zela Hondarribiko Jaizkibel, eta haiekin oso pozik gainera egingo genula 10:04 10:30 15 minutuko desfile hori bekeko atetik Zeitfesteko atera, bertako ateak irikitzeko eta danak festa hasteko. Eta arrazoia hainbat arrazoi. Haien filosofiarekin bat gatozelako berdintasunaren inguruan, eta horretaz gain Jaizkibel badelako gurekin oso ondo eramaten den taldea. Bai zetakekin eta bai beste lantaldeko jendearekin, eta orduan uste genuen daukagun gertutasunarengatik eta konfiantzagatik haiei bota genien proposamena oso pozik hartu zuten, eta beraz gu haindikan pozik pozikago gaude haiek irikiko dituztelako gure ateak. Hala izanik, hausnarketa nahikotxo badakar programazioak bera, Julen, aipatutako ez gain esaterako euskal travestiek ere euren lekua izango dute Zeit Festen, eta musikaz harago doan jaialdia da, beraz, zer daba, halako ekinbidekin ez bilatzen duzuena? Erabaki guztiak erabaki politikoak dira. Nahi baduzu edo ez baduzu nahi ere, gero ondoren politikoki gero erantzukizun bat dauka. Eta guk hori oso argi dakagu. Eta badakigu edo bagenekien bintzat, gure autu askok oso garrantzitsuak izango zirela, jendearen pentsakerarako edo bintzat Euskal Herrian izan dezaken implikaziorako. Eta horien artean, badira Euskal Herrian hainbat eta hainbat travesti haien artea lantzen ari direnak eta gutxinaka asko azten eta profesionalizatzen ari direnak, eta Zeitfest guztiz zabala, handia, anitza eta plurala delako travesti hauek argi dago gurean ere lekua bazutela. Beraz, gu oso pozik gaude, haiei proposamena bota ondoren haiek baiezkoa eman izanagatik, eta Albin Astardastek bere travesti lagun pila karriko ditu. Albin Astardastek egingo du travestien showaren zuzendaritza artistikoa, eta travestiek gurean 3 show desberdin eskiniko dituzte, 10-11 minutukoak publiko artean, eta pasa bat izango da. Zeitfesten baldin bat zaudete, gerturatu zaitezte zeren oso nahi izango da. Hori da ez, gainera musikari berari helduta esaterako hor tartean ere baduzue, hemendik taldeari egingo diozuen omenaldia ez, zer gehiago konta daiteke hortaz?
Hemendikatek Euskal Herrian izugarri pila markatu du. Eta begira urte pila pasa direla, baina haien Spotifyera sartzen bazara, oraindikan milaka eta milaka entzule dituzte hilabetero. Pasaba da, haiek manejatzen dituzten zenbakiak, eta hori taldea momentu honetan existitzen ez dela. Edozein lekutan erromeritara, kalea pintxopote batera baldin bazoaz, tabernetan, festetan, edozein lekutan ateatzen da hemendikaten musika, eta guk ere horrelako zerbait izan genuen Zeitfesten. Haiek ez dira etorriko, hau ez da hemendikaten kontzertu bat, haiei egite zaien omenaldia da. Hau da, haiek Euskal Herrian izugarrizko ondare utzi dute, eta ondare horrekin danak dantza eta festakin nahi dugu. Beraz, ari gara, prestatzen izugarrizko showa, oraindik gehiago ezin dugu kontatu, baina oso ondo pasako dugu hemendikaten musikarekin. Beraz, horixe zuzenan ikustera zain geldituko gara, eta, bueno, azkenan aipatutakoak ez dira gutxi, gehiago ere jasotzen ditu programazioak, gainera musikariek ere garrantzi handia ematen ari dira jaialdiari berari, hainbat badabiltza, ikuskizun bereziak prestatzen, Zeitfesterako konkretuki, oraindik bada sarrerak erosteko aukera, ezta? Bai, sarrerak erosteko aukera bada, aurreko urtean jaialdia baino egun batzuk lehenago sarrera guztiak saldu egin genituen, soldaut egin genuen, eta une honetan bintzat norbaitek Zeitfestera joteko gogo baldin badauka, mesedez sartu zitezte zeitfest.eusko.gunean eta erosi sarrerak, zeren oso polita izango eta ez ere, zuk esan dezunaren bezala oso pozik gaude Euskal Herriko artista musikariak eta taldeak ze implikazio hartu duten Zeitfestekin. Guk ikusten dugu ze garrantzitsua den Durangoko azoka, eta Durangoko azoka bezalako ekitaldi kulturalak non dana batzen dene eta euskal artista zerbait gordetzen duten publikoari berezitasun hori eskaintzeko plaza publiko batean, eta guk ere horri begiratzen genioen etorkizunean pentsatuz jo. Zer egin dezakegu gureare hain zabala edo hain berezi izateko. Eta haiek, artistak haiek izan dira honelako gauza hauek proposatu dituztenak. Esne Beltzak single berria aterako du, lehen aldiz Zeitfesten eszenatokitan joko dute, Kerobiak ere, Nogenek atera du single berria eta Zeitfesten eszenatokian joko du lehenengo aldiz single hori, beraz, gu oso pozik gaude honekin. Hori da, eta honekin horrela utziko dugu konexioa bera Julen, arrakastatzua, suertadia berriz ere festa, eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko. Eta kulturarloko gaiekin jarraiki, gomendioz beteta dugu gaurkoan ere Irati Agirre-Azkunaga kultur adituan. Ea zer agenda dakarren gaurkoan, kaixo Irati? Kaixo, Karol, eguerdion. Eguerdion, hasteko antzerkia zarituko gara, izan ere martxoaren 27arekin antzerkiaren mundu eguna ospatzen da. Inguruan izango dugu horri heltzeko aukerarik? Bai, izango dugu baita ere beste antzesle eta beste konpainia batzuekin ospatzeko aukera, esan bezala hori datorren astelenean ospatuko da, eta horretarako adibidez Bilboko BBK aretoak oroimenaren galerari buruzko 2 lan ekarriko ditu Bilbora. Eta gainera lehenengoa, orain aipatuko duguna agurra, lehenengo aldiz euskaraz antzestuko den Euskal Herrian. Hilaren 24an, ostiralean, hain zuzen, egunetara, agurra antzeslana izango dugu BBK aretoan, Gipuzkoako Bidania konpainia gaztearen lehen antzeslana da, orain arte ikusentzunezko lanekin ibili dira, edo ikusentzunezko lanetan zentratuta, eta Agurtzane Intxaurraga dugu zuzendari aktore lanetan, aski ezaguna dugun Kandido Uranga aktorea, baina baita ere Inigo Gastezi gaztea, justo Inigo Gastezi da konpainia honen arduraduna. Gidoia Nina Mitrovic Kroaziako antzerkigilearena da, eta esan bezala hainbat herrialdetan eta hainbat hizkuntzetan estenatu izan da, baina orain lehen aldiz iritsiko da Euskal Herrira euskarazko bersio honetan. Antzeslanak, azkenean, bi gizon bakartiran arteko topaketa kontatzen du, alde batetik gaixotasun bat diagnostikatu dioten, sartzarako gaixotasun bat diagnostikatu dioten aitarena, eta bere semearena. Eta, agurra antzeslana berez estetika holan ez errealista batekin abiatzen da, boxeo borroka baten antzekoa dena, eta ondore ikusiko dugu azkenean semea iristen denean, iraganeko sekonturekin konektatzen diona aitarekin daukane harremana, eta baina oro har, esan beharra dago, esan di labur eta zuzenetan oinarritako elkarrizketak direla baita ere. Hori alde batetik, esan bezala, agurra antzeslana ostiralean Bilbon, eta gero, apirilaren batean, datorren asteburuan, Tiziana Teatro Kataluniar konpainia izango dugu bua antzeslanarekin, hau ere, BBK aretoan, eta kasu honetan amnesia pairatzen duen pertsonei buruzko bizipena kontatuko dizkigu antzeslanak. Sarrerak dagoeneko salgai dituzue BBK aretoan bertan edo interneten.
Bestaldetik Irati, bere ibilbidea egiten ari da Loraldia Festivalaren aurtengo edizioa bera, hilaren 9an hasi eta aurke emango zaio bukaera aurtengo edizio honin. Asteburuan gertatutako direnei erreparatuta esaterako 25 gazte sortzaileei, 25 gazte sortzaileei egingo diete, ez den utziko diete. Hori da, bai da, azkenengo astean murgildu dago Loraldia, eta ondo zameza, zapatuan edo larun batean, arratzalde gau osoa, gazte edo gazten sormenari eskainiko dio programazioa, bertsolaritza, antzerkia, musika, dantza hemenaldiak, denetarik egongo da La Terminal Espazio, Nordeustuko Irlan, Zorrozaurreko Irla ezaguna dugune toki hori. Eta, iaz dagoeneko Loraldiak, terminalean aurreneko edizioa abiatu zuen, gazten sormenari edo gazte sortzaile eskainetako guna, eta ikusi zuten, arrakasta izan zula, horregaitik aurten ere bigarren edizio honi bidea eman diot. Eta alde batetik, aldarri bat bertsoz izeneko ikuskizuna izango dugu. Orotara ez dut esan, 5 jarduera izango dira, alde batetik hau eta, kasu honetan, badakigu, jendartean oro har dikotomien eta binarismoan antolatzen dela, gauza jakina da, eta mundua bere izteko ere behar ditugula, zailkapenak eta barrez. Orduan, hortik abiatuta, aipatu dualismoen austurak proposatzen ditu pieza honek, bertsolaritzaren, antzerkiaren, musikaren eta poesiaren arteko mugetan murgilduz. Beste alde batetik, baita ere, patinetan edo patinetako koreografian oinarritutako ikuskizuna izango dugu. Noiz ez da inor galdu izeneko antolatzaile adierazi dute, dantza garaikidea patinetan ez dela ikusi ohi dugun sormen lana, eta kasu honetan arte esparru berrietan esploratzeko asmoarekin ekarri dutela roller dance delako hau, edo dantza patinetan koreografia. Abia taldearena izango dugu hirugarren ikuskizuna, Nafarroa bereko 3 musikariz osaturiko taldea da, herri kantak eta musika klasikoa uztartzen dituena, eta Formol laboratoriaren album antzeslana ikusteko aukera ere egongo da Bilbon. Askotan komentatu izan dugun Formolen album antzeslana, orain arte arrakasta izugarria izan duena. Amaitzeko, Sitilia taldearen kontzertu izango dugu, Gaztea maketa lehiaketaren irabazleak izan dira 2022an Silitia barkatu taldeak, eta Silitia 2 artistez osaturiko proiektua da. Euren hitzetan, funky, elektro, euskal rock musika egiten dute, eta, eragin eklektiko hietatik abiatuta euren abesti batzuetan hit diskotekeroak, beste batzuetan post-punk baladak, eta beste batzuetan pop finagoa uztartzen dituzte. Horrekin emango diote amaiera, esan bezala, martxoan 25an, Loraldiaren barnean, La Terminalen antolatutako gazteen sormenari buruzko eguna. Hori da ez, gainera Irati lehenago ere, badira beste hainbat ekitaldi Loraldiaren baitan, esatekorako Mauriziak ez du inor hil, horra ikusteko aukera izango da, ere denboragatik ez, horrexe ikusleek agian ez, sarean kotiatu dezatela nondik nora doan, eta bukatzeko musikarekin lotuta Irati, martxan diren jaialdi ezari garela, zer duzu kontatzeko Lekuek festivalaz? Udaberriarekin batera bueltan dela Lekuek festivala, Gernikako Lekuek festivala, martxoan 17an hasi zen, ostiralean, baina hilaren 25 arte, hau da, larun batera arte, luzatuko da, eta horregaitik aipatu nahi genuen azkenengo egun hauetan, aukera dugun, ikuskizun ditugun, ikusteko bertan Gernikan. Ostegunean, hau da, bihar, hilaren 23an, Zineklub taldeak Undia Lobo Lopez, Kiko Venenoren ibilbidean oinarritutako dokumentala eskainiko du, esaterako 8etan, eta ondoren, vulkanizadaz deitzen den emakumeez osaturiko talde berri horrek ere eskainiko du kontzertua 8:30. Ostiralean, Astran, reggae misa izango da, Arratian eta Denis Alcaponeren eskutik, Behatzerritan, eta Irrintzin DJ-ak izango dira baita ere, Zeppelin tabernan DJ Murtzia arituko da. Larun batean, martxoan 25an, jaialdiaren azken eguna izango da, eta Kaska kolektiboak DJ saio bat prestatu du Arrano tabernan, ordu batetan, hau da, eguerdian, eta gero eguerditik arratzaldera arte, ibilbidea jarraitzeko aterpen, agur eta resitaldeak ogoltzara igoko dira arratzaldeko 6etan. Horrez gainera, larun baterako Astrak musika zerrenda luzea prestatu du, azken egun honetarako, bilibiltzeko Lekuek Gernikako festival hau, eta Euskal Herriko soinu desberdinez disfrutatzeko aukera izango dugu, esaterako DJ set eta txerriz izango dira bertan, eta Lady Banana Power bikotea ere festivalari amaiera emateko.
Ondo da Irati, honekin aipatutako denak agendan apuntatuta barkatu, eskerrik asko beste behin ere gurekin tarte hau hartzeagatik eta gero arte. Eskerrik asko zeuei gara, arte. Horrela iritsi gara gurean gaur magazinaren lehenbiziko atalaren bukaerara, laster gatoz bueltan, eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko. Mantegabenako distira egiten Amestu genuen modura bizitzen Zure musuak faltan ditudan arren Nahi dudana egiten, nahi dudana lortu dut Ilargiaren zemea déjà vu Familia zaintzen armatiropun Harriak apurtzen ditugu jaba du Ilargiari eskatuko diot Gabonetan nire ondora bueltatzeko Zakarkitzen baina buruan dozkan mila korabillo Amari soltiodan guztiagatik zeru erosi bardio Gure kaletik oraindikan entzuten dira maika tiro Gurpilek apurtzen gorakakoa zeta ematen diogun nitro Amabiterdiak pasata dila iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unean, eta horretarako gaur dugu hemen gurekin Aitor Bengoetxea, Udako Euskal Unibertsitateko zuzendaria, ondo etorri gurera. Izan ere, kargu hau hartu berri duzu, esan genezake alaxela, nola iritsi diozu erronka berri honi? Batez ere, esango nuke ilusioz. Egia esan, ueun daramazkit 30 bat urte gora berekin momentu batzuetan pasiboago eta orain buru belarri berriro sartuta oso giro ona ikusi dut, jendea gogotsu eta hori ere kontagiatu didaten nola baita ilusioz esango nuke gogotsu. Bai ez, baina orain gutxi hilabete eskaz dela gutxi gora bera egin zenuten ez, iazko urtearen balantzea, gainera hor 50. urte urna ere ospatu zenuten. Zer nolako, esperientzia da ez, talako egitasmoatek 50 urte betetza eta batez ere aurrera begira. Bai, guretzat izan da nolabaiteko erakusleio bat, 50. urte hurren hau, zenbaki borobila ez da, 1972an sortu ginen Ipar Euskal Herrian, eta izan da momentu polita atzera begira, aitorpena egiteko inbeste ekarpen egin duten hainbati, eta pixka bat erakusleioa, ez da, egin ditugu hainbat ekitaldi, eta hainbat jende hurbildu zaigu, eta egia esan, polita izan da. Eta irakaspenei helduta ez, 50 urte hauek zer utzi dute ez ustez azpimarratzekoa? Biziri dagoela UEko proiektua eta esango nuke jende askoren ekarpena, ez da? Gaur egun kalkulatzen dugu nolabait gure inguruan mugitzen dela 20.000 lagun inguruko komunitatea. Orduan irakaspena, biziri dagoelako Euskal Unibertsitatearen proiektua beti egondelako jendea horre bultzaka, ez da? Bai, ez baina, kepasasoaren lekukoa hartu duzu eta, ez apurrat balantze hortaz. Hitz egiten esaten zuen ez, ibilbideaz arro dagoela, baina hala ere, badira hainbat kontu, ez, zein zuekin konforme ez den, nola ikusten duzu zuk hori edo bazara deskonforme hainbat konturekin?
bat egiten dute Kepak esaten zuenarekin, azkenean izango litzateke botila erdi betea eta erdi hutsa bezala, ezta? Egia esan uste dugu gauza txukunak egin ditugula eta azken 50 urteotan euskara eta unibertsitatea elkartu direla nolabait, oia ez direla duela 50 urte ziren bezain arrotz, beraz uste dugu lan handia egin dugula bi elementu horiek elkartzen, baina oraindik ere badago zer egin, oraindik ere ezin da euskeraz ikasi Euskal Herri osoan zientzia arlo guztietan normaltasunez, eta oraindik ere hor jarraitzen dugu Euskal Unibertsitatea sortzeko ilusioa eta metxarekin, ezta? Gai horri gerosago helduko diogu, eta orain galdetzeko, 50 urteak beteta, aurrera begira zintzu dira erronka nagusiak? Igual epe motzera eta unibertsitate klasikoen egiturari jarraituz, ezta, alde batetik irakaskuntza arloan gure tresna da goi institutoa, goi mailako online institutoa, formalki UPV EHU-ren zentroa txikia dena, eta orduan erronka daukagu goi hori indarberritzea. Egia esan, ari gera alde batetik egiten ditugu beti bezala aurrez aurreko jardunaldiak, udan eta ikasturte osoan zehar ere, baina gaude aurrera begira eta 21. mendea nola ez digitalizazioa eta online irakaskuntzan, ezta? Zentzu horretan daukagu proiektu bat oso ilusionatuta gaudela eta da nolabait goi instituto honen barruan eta irakaskuntzara begira, nahi dugu sortu nolabaiteko etengabeko laborategi bat ezagutzaren transferentziako laborategi bat edo, eta azken finean hitz gutxitan esan da zer nahi dugu lortu. Uste denok ikasi dugula batez ere pandemian online irakaskuntzak edo online komunikazioak baditula bere alde onak eta bere alde txarrak, ezta? Irakaskuntzari dagokionez, online irakaskuntza ez da bakarrik baliabideak ondo funtzionatzea, audioa, bideoa eta berebiziko garrantzia dauka pedagogiak irakaskuntza kalitatezkoa izateko eta komunikazioa izateko bi aldeetakoa, ezta? Eta hor nahi dugu jarri indarra bereziki pedagogian eta nolabait nahi dugu etengabe hobetu gure online irakaskuntza sisteman eta nolabaiteko sistema pedagogiko propio bat lantzen ari gera eta gure asmoa da etengabe hori hobetzen joatea, bai gure irakaskuntzan sartzeko eta baita ere eskaintzeko zerbitzu hori irakaskuntza euskeraz eta online eman duen edon hori, ezta? Gero oso labur hori irakaskuntzari buruz, gero oso labur difusioaren alboan, hor ditugu gure liburuak, dagoeneko 500 inguru ditugu, urtero 10 inguru liburu argitaratzen ditugu, orduan difusioan liburuak, gure 3 aldizkaria, Gustaro giza eta gizarte zientzietan, osagaiz osasun arloan eta baita ere kondaira historia arloan, eta gero ikerketa arloan ere baditugu gure erronkak gero agian komentatuko ditugunak, ezta? Bai, hori da, ez? Eta orain digitalizazioa bera aipatu duzula, ez? Azkenan bada erronka bat sektore guztietan eta lor guztietatik etengabeko moldaketa bat ere suposatzen duena, eta bide horretan UEU nolako edo nola moldatu da, ez? Garai berri honi. Bai, bere biziko garrantzia ematen diogu, horretan seguro ez gara originalak, denok gaude horretan, ezta? Baina momentu honetan ematen ari gara irakaskuntza master bat, gero titulazioa EHU-rena da, eta orduan horia ari gara implementatzen, lehen aipatzen nuen nolabaiteko sistema pedagogiko propioa, eta esan bezala garrantzi berezia ematen diogu horri, ezta? Pentsatzen dugu UEUk aurrez aurreko irakaskuntzan beti eukidula indargune bat komunikazioan eta zuzeneko komunikazioa eta komunikazio horizontal horretan gure hasierako definizioan unibertsitate herritarraz hitz egiten zen eta orduan nolabait erronka hori da, ez? Nola lortu izatea online, euskeraz, herritarra eta bi aldeetako komunikazioa eta kalitatezko irakaskuntza, ezta? Ez izan ere arlo horretan, ez, euskara eta digitalizazioa edo bintzate teknologi berrien panorama horretaz ez irakurketa egiten duzu, ez? Aukerak badira moldatzeko eta aurrera ganoraz egiteko? Bai, ari gera horretan buru belarri. Baditu gure lantaldeak teknologia arloan, esaten nuen bezala pedagogia arloan, eta ari gera, beraz, ari bagera, posible da, ezta? Bai, ez da, hor besteak bestez, helburu orokorren hartan komunitatearen atxikimendua areagotzea, aipatu izan da maiz, ez hori ere bada helburua, eta baita ere referentzialtasuna, ez, handitzen jarraitza egin batean, ez, bi arlo hauekin une honetan nola aurkitzen zarete?
Bueno, esan dezun bezala hori da gure berebiziko garrantzia ematen diogun arlo bat, ezta? Azken finean, Euskal Herrian momentu honetan ditugu 7 unibertsitate, hainbat eta hainbat ikerlari euskaldun, Euskal Herritik kanpo ere unibertsitate ezberdinetan, eta gure helburua da euskal komunitate zientifiko hori nolabait trinkotu eta saretzea eta elkar ezagutzea, ezta? Eta hori lortzeko bidean, gehian emango nioke garrantzi berezia ikergazte gure ekimenari egiten dugu kongresu bat 2 urtean behin ikerlari gazteekin, aurten egingo dugu Donostin maiatzan, eta besteak beste hori bada tresna bat, etengabe saiatzeko trinkotzen eta saretzen barreiatuta dagoen euskal komunitate zientifikoa, eta hori gutxi balitz, euskal komunitate zientifikoa zientzia arlo guztietan. Eta hor, unibertsitateak aipatu dituzula, zer nolako harremanak, aipatu zu lehenxeago ez da apur bat, baina zer nolako harremanak dituzue Euskal Herriko unibertsitateekin eta zein proiektu agian esku artean? Bai, guk eskua zabali ditugu eta guk eskaintzen duguna epe motzean da, etengabe saiatzea uztartzen euskera eta unibertsitatea. Orduan, harremanak oro har onak edo oso onak dira, eta adibide konkretu bat jarri dezakegu, bantxe aipatzen un ikergazte hori, ezta? Ikergazte kongresuan, elkartzen ditu hainbat eta hainbat ikerlari gazte, ontontan Donostiko maiatzako kongresurako baditugu 170 inguru ekarpen, eta beste unibertsitateekin elkarlana, ikergazte antolatzen du UEUk, eta hor laguntzaile bezala ditugu UPVHU, Mondragon Unibertsitatea, Deustuko Unibertsitatea, Nafarroko Unibertsitate Publikoa eta Nafarroko Unibertsitate Pribatua. Beraz, hor adibide hon bat gure elkarlanaren inguruan. Bai, eta gainera, Euskal Unibertsitatearen aldeko aldarriari helduta, osasuntsu dago mugimendua bera edo erresistentziak ere aurkitzen dira, ez dakit agian ere suertatu daitezke erresistentziak zuek duzuen filosofiari helduta beste unibertsitateekin harremanak baino agian proiektuak garatzerako orduan. Guk egiten duguna da, ze momentuan dago, guk mai gainean jartzen dugu gure eskaintza, ezta? Eta unibertsitate berri bat sortze aldera, une honetan aurrez aurrekoari bizkarreman gabe, baina zentratzen ari gera online horretan, ezta? Hau da, unibertsitate berri bat sortzeko eta gauza egingarri bat irudikatze aldera, gure referentzia nagusia Kataluniako UOK da, Universitat Oberta de Catalunya, online funtzionatzen duena, akademikoki oso ondo doana, eta hori da nolait gure referentzia. Eta orduan, guk hori jartzen dugu mai gainean, diodan bezala, online sortzeko moduan, eta gure egin beharra da, saiatu proiektu erakargarri bat sortzen. Eta esaten zenidana, eda une honetan Euskal Unibertsitatean aldarriak ze temperaturan dagon, argi dago agendan ez dagoela lehentasunen artean, baina gure lana da hori jartzea mai gainean eta batez ere proiektu sendo eta erakargarri bat egitea. Lehenik eta behin oinarritik hasita, ezta? Orain jakina da, baina seguru aski jende Euskal Herritar guztiak oraindik ez dira jabetu euskeraz unibertsitateak hitz egin dezakela lasai asko beste hizkuntza guztietan bezala. Hori duela 50 urte ez da errealitate bat, orain bada, frogatu dugu posible dela, orduan tokatzen zaiguna da bide hori garatzea, ezta? Bai, ez izan ere, une honetan apurat eskuntza eta eskuntza orokorran hartuta, eta euskara ez, berez, momentu, konbultxo batean edo esan genezake badagoela, Ipar Euskal Herrian ikusten dugu, zein den egoera, eta bertan ego Euskal Herrian ere ez, justu aste honetan mobilizazioak daude deituta, unibertsitatean bertan, euskaraz, egin alizateko, irakasgaiak, eta, guztia abarkatu dezan euskarak eta euskaraz, ez horren inguruan zer duzue esateko egoera bizitzen ari garen guztiontaz? Zer esateko? Esateko mingarria dela. Egia esan batzutan badirudi Euskaldunak gure herrian gerala beste leku batzutan indioak reserva indigenetan direnak, ez? Hor gauza exotiko bat, zaindu beharra dagoela, oso gauza berezia delako, baina zaindu behar dela eta ez hainbeste elikatu, ez? Orduan, gaur egun Euskaraz unibertsitatean ezin aritzea normaltasunez,
mingarria da eta besteak beste, gure lana da hori buelta ematen saiatzea noski. Ez, gainera, esan duzu lehen xau ere nola Ipar Euskal Herritik sortzen den euren egitasmo abera, esango zenuke behar dugula zentzu horretan agian artikulatzea, norabide berdinean naziotasunetik ere, norabide bakarran guztia jartzea. Hori falta da agian. Bai, zalantzari gabe. Hori falta da eta hori pentsatzen dugu UEUk egin beharko lukeela, noski euskalgintzako beste eragileekin batera, eta horrekin erabat ados, Euskara eta Unibertsitatea bereziki ahul daude Ipar Euskal Herrian eta Nafarroan, eta guk hori oso presentea daukagu eta gure egitasmoan daukagu indartzea gure presentzia eta indartzea gure eragiletza hori Euskara eta Unibertsitateak hobeto konektatzeko bereziki Ipar Euskal Herrian eta Nafarroan, baina Euskal Autonomia Erkidegoan ere badago zer egin. Ez eta asmo hau gizarteratzerako orduan, herritarrak halako asmo bat indarrez babesteko ikusten dituzu halako nahiarekin? Bueno, batzuk bai, argi dago, gure inguruan mugitzen da 20.000 inguruko komunitate bat gutxi gorabehera esaten nuen bezala, euskeraren ezagutza eta erabilerak ere bai erakusten digu zer nolako sentsibilitatea da gure euskal gizartean, esanet ezin da eman erantzun borobil bat, euskal gizartean badago jende euskalduna, euskalzalea, jendea ez dana ez euskalduna eta ez euskalzalea, baina horren alde gaudenon artean, gure lana da, esaten nuen bezala, saretzea, trinkotzea eta aurrera egitea, eta noski proiektu erakargarri bat jarrita mai gainean, orain arte euskara eta unibertsitatera hurbildu ez direnak hurbilaraztea. Eta bide horretan esaterako zein izan ahalko litzateke lehenbiziko pausua? Bueno, guk eguneroko lanarekin nolabait erakustea Euskal Unibertsitatearen bideragarritasuna eta ez gu bakarrik baizik eta aliantzak bilatuta euskalgintzako eta unibertsitateko hainbat eragileekin egin behar duguna gure erronka nagusia da atondu eta egituratu Euskal Unibertsitate proiektu erakargarri bat, eta egingarri bat. Hor erdigunean, besteak beste bada ikerketa bera, zentzu horretan zer aurrera pauso edo zer egin daiteke euskal ikerkuntza bera auspotu edo indartzeko? Bai, ikerkuntza zalantzari gabe da unibertsitate guztien zeregin nagusia edo nagusienetarikoa. Azkenan ikerketa definitu daiteke ezagutzaren mugak zabaltzea bezala, ezagutza zabaltzea, ezagutza sortzea. Guk hori oso presentea daukagu, eta gure kasuan nahi diogu ikerketaren, unibertsitate guztiek heltzen dioten ikerketaren erronkari heldu gure ikuspegitik, esan nahi dut, UEU herrigintzatik sortutako proiektu bada, orduan ikerketaren inguruan 2022an eduki dugu albiste bat oso ona eta izan da Jaurlaritzak aitortu gaituela ikerketako agente ofizial bezala, beste Euskal Autonomia Erkidegoko ikerketa sareko agente bezala, oso notizia ona izan da, horreko ospoa eman digu, eta zentzu horretan ari gera orain osatzen UEU barruan ikerketa batzorde bat, erronka polita eta potoloa ere, eta nahi deguna da, ikerketa planteatzen dugunean zer ikertu, hainbat jakintza arlo ditugu, gure indarrak deno ikertzen zigun bezala mugatuak dira, eta orduan ikerketa lerroak lehen etxi behar dira batzuk, zentzu horretan, horretan ari gera, baina gure izaera ikusita, nahiko genuke bereziki herrigintzarentzat eta lehen aipatzen zenuen nazio kohesioarentzat estrategikoak izan daitezkeen ikerketa lerroak diseinatu eta garatu, hori da gure asmoa. Eta erakunde publikoek edo eta politikoek nolabait esatarren zer nolako jarrera dute halakoen aurrean edo, zuena bezalako egitasmoak aurrera ataratzen eta jarraitzeko bide horretan nolako apoioa edo suposatzen du? Bira, esango nuke alderdi politiko desberdinekin daukagu harremana eta esango nuke entzuten dutela arretaz eta jarrera irekia ikusten dugu. Orduan, aurrera egiteko harria edo pilota gure teilatuan dago eta hori esango nizuke, entzuten dute eta
hainbat eta hainbat ekimen egiteko bai epe motzera eta bai epe luzera ezinbestekoak ditugu aliantzak, indarguneak eta adostasun politikoak. Epe motzera diodanean, lehen aipatzen izun gure goi institutua indartzeko, besteak beste, finantziazio behar da, finantziazio publikoa, eta nola ez, epe luzera Euskal Unibertsitate berri bat sortzeko, batez ere online izango litzatekena, lehen aipatzen nun Kataluniako UOKaren antzera, hori, unibertsitate berri bat lortzeko ezinbestekoa da legez adostea, beraz horrek eramaten gaitu bete-betean alderdi politiko desberdinen arteko adostasunera. Orduan, guk egin behar duguna da, proiektu egingarri eta erakargarri bat jarri mai gainean, eta gero saiatu aliantzak lortzen edo josten, ezta? Bai, ez izan ere horretan, esaterako, inguratzen gaituzten gobernu guztien implikazioa beharrezkoa izango da. Bai. Bai, ez da. Eta horrekin lotuta, aipatu dituzu, gobernuekin, alderdi politikoekin batera ez aipatutako hainbat proiektu, eta horietaz aparte, baituzue beste proiektu batzuk, beste egitasmo batzuk esku artean? Gutxi gora bera aipatu dizkizudanak, orain epe motzera datozkidanak eta estira makalak balen aipatzen izuna, ezta? Gure goi institutuan sortzea online sistema pedagogiko propio bat, etengabeko ezagutzaren transferentziaren laborategia, ikerketa alderrotzea, nolabait aipatzen izkizunak ditugu momentu honetan hor gure mai gainean. Eta gainera, bizi dugun testu inguruan kokatuta, krisialdian anitzkoitzaren garaia, pandemiatik ere bagatoz zerlako garrantzia du, aipatzen zabiltzan guztiak edo bentsat UEUren proiektuak berak gaur egun nola kokatu eta zergaitik? Bai, edozein lekutik helduta ere unibertsitateak oroar eta zientziak bere biziko garrantzia dauka, aipatzen zenuen pandemiak argi erakutsi du, azkenean pandemiatik zientziak atera gaitu eta hainbatek buru belarri egindako lana, Eta orduan hori ustete jakina dela eta gure elementu gehigarria izango litzateke oso ondo zientzia, oso ondo unibertsitatea, baina Euskal Herrian gaude guzti hori aldala euskeraz. Gu noski unibertsitariak gera, hainbat hizkuntzetan aritzen gera eta ikertzen dugu gu noski gaude irekita hizkuntza guztietara. Dana da berazgarri eta jakintzak esan genezak ez daukagala hizkuntzarik, baina egun nahi dugu unibertsitateko lan egin nolabait euskeratik irekita, baina gure erroak ondo sustraituta, ezta? Bai, ez da, horretan resistentziak agertzen direnean, zeren eta jogu hemen inoiz solasalidan eta aritu izan gara, eta aipatu izan da nola Euskal Herriko Unibertsitatean esaterako, batzuetan premiatua ere izaten den, esaterako ingelesez entregatutako gradu ameirako lan bat, ez? Eta horrek zer nolako lekuan halako politikek edo halako erabakiak dira azken finean, ez? Zer nolako tokian usten du Euskara bera eta disiplina horretan? Bai, esaten dezuna alaxe da, eta hori konstatatu dezakegu, ezta? Euskerak, eta honek bete-betean eragiten dio euri, euskerak momentu honetan unibertsitatean daukan presentzia kuantitatiboa esango nuke batez ere EHUn, ezta? EHUn graduan oso edatua dago euskera zorionez, masterretan askoz gutxiago, baina aipatzen zenuenaren inguruan, nabaritzen da gehien bat ikerketaren ebaluazioan, ezta? Ikerketan esan nahi dut ekoizpena egiterakoan artikuluak, liburuak euskeraz egindakoak oso gutxietxiak daude. Ebaluazio agentzien bitartez. Obra badaukagu lan bat, esango izut oso errex ulertzeko moduan. Azken finean, unibertsitatean ari garen euskaldunak, eta hori oso ondo dakite, unibertsitatean ari diren euskaldunak, karrera akademikoa egiteko eta bere ikerketa aintzat hartzeko, egin behar dutena da, lehenbizi, betekizun horiek euskeraz izan gabe beste hizkuntzetan argitaratuz artikuloak, dela frantsesez, inglesez, ala gazteleraz, eta behin beteta zaku ofizial hori, ekin euskerazko produkzioari. Bakarrik euskeraz aritzekotan, oso ondo, baina horrek eragiten du gaur egun, karrera akademikoan aurrera ez egitea. Ez da, hor ere agertzen da beste esparru bat badela, Ipar Euskal Herritik hegoaldera iristen diren ikasleen egoera, ez da, hizkuntzari lotuta, eta hor askotan zailtasunak nabarmentzen dituzte.
Bai, horazken finean, zuzenbideak ez digu laguntzen, ondo dakigun bezala, hegoaldera bidasoa zeharkatzen duten iparraldeak atzerritar bezala tratatuak dira formalki, eta, bueno, zorionez muga hori gaindituz, literalki, gero eta gehiago dira euskeraz ikastera datoztenak hegoaldera, ezta? Horrek badauka irakurketa ona, irakurketa txarra ere egin dezakegu, negatiboa, Ipar Euskal Herrian euskeraz ikastea base zaila den, ezta? Bai, ez gainera horri aurre eginean aipatzen zenuen online unibertsitate horren proiektua bera egia da, ez? Auspotzen duela beste marko batetik eta fisikotik harago ikasle guzti hauek lotzea eta gainera bada falta zaigun zerbait ez da zeren eta Euskal Herriko unibertsitate bintzat publikotik online eskaerari dagokionez hor gutxunean nabarmena da eta horri helduko zenioten. Bai, hori da. Unibertsitate guztiak eta eragile guztiak, ziur 11 telebista ere bai, ezta, daukate buruan jarrita besteak beste digitalizazioan, eta orduan guk nahi diogu buru belarri heldu horri euskeraz, ezta, eta horretan ari gera, eta aipatzen zenuen bezala, horrek badauka bentaja handi bat, eta da, horrek errazten dula asko saretzea Euskal Komunitate Zientifikoa osoa Euskal Herrian aritu edo munduko edozein txokotan arituta ere, ezta? Dena den, baita ere argi daukagu, UEUren pentsatzen dugu indargune badela baita ere, saretzea sari garenean ez da bakarrik ziberespazioa, saretzea baita ere jendean elkar ezagutza eta elementu emozional hori, ezta? Orduan, behin eskatzen hasita eta ambizioz eutxita, nahi diegu bi alderdiekin, ezta? Online, noski, baina alde batera utzi gabe eta alaxe egiten dugu urtean zehar egiten ditugun aurrez aurreko ikastaroak, ezta? Batez ere udan, horregatik gure izenare udako euskal unibertsitatea barkatuk, baina baita ere urte osoan zehar egiten ditugu aurrez aurreko jardunaldiak, eta uste dugu oso garrantzitsua dela hori, eta hau lotuko nuke lehen aipatzen zenidan 50. urte hurrenarekin horrek erakutsi digu are gehiago, pandemiatik irten da, ze garrantzitsua den aurrez aurrekoa, ezta? Esaten diat hemen utzi behar dugula elgarrizketa Idor, mila esker gurean izatearren. Eta orain jarraian solasaldiarekin bueltatuko gara. Kaixo, gu Amuma taldea gara, eta gutaz gehiago jakin nahi baduzue, Maldan Bera bideoklipa entzungai eta ikusgai izango duzue Bizi Musika programan. Animatu ikustera. Dut kaletik goizean, ea bakardadetik egiten dudan alde. Parkeak jendez beteta gon beharrean, denak zaborrez betetan daude. Gauden zibilizazio ontan, tantaka turismoaren txaku eskaparate. Ta bertakoak engantzau salbitxo dekoltan, buru altzagabe porno pakarte. Denbora ez da gelditzen erlojuaren tik-tak, soinuak egunero entzuten jendearen pausu errepikakor. Desberdintasunean sistema gaitu berdintzen, kale bazterretik nabil jendeari begira, begiak ari dira pantalla guztien bira-ira. Ikusten da aurpegietan bila gorputza, denok arropa berdina. Nondako nortasuna, nogeratu da izaera gura. Gizartea Maldan Berakoa izua ematen dit amaiera heldua. Nondako nortasuna, nogeratu da izaera gura. Gizartea Maldan Berakoa izua ematen dit amaiera heldua. Aurrera jarraitzen ingurua begiratzen, gaua egin dela argiak hasita itzaltzen. Komertzio txikiak itxi dira ta tabernara noa 10 kontzertua zen. Kalaudenetan naizel, telonero bikainak baina ez da inorra gertu. Ze errespetu falta, urrengo enkanta, pogo erraldoi batean direnean elkarta. Egoismoan sartu naiz nire ideietan blai maiz dut. Pentsatu zeri ari naizen zai, mina ematen ditego era honek, besteak begiratuz ez naizala jegoteko gai. Banoa etxera korrika, oera bidean odika, pesimismoa gozi baino lehen berbiaraztera makina. Idazteko, saiakera berri
amaiera beti da berdin. Nondako nortasuna non geratu da izaera hura. Gizartea maldamera doa izua ematen dit amaiera heldu da. Nondako nortasuna non geratu da izaera hura. Gizartea maldamera doa izua ematen dit amaiera heldu da. Nondako nortasuna non geratu da izaera hura. Gizartea maldamera doa izua ematen dit amaiera heldu da. Nondako nortasuna non geratu da izaera hura. Gizartea maldamera doa izua ematen dit amaiera heldu da. Iargia begiratzen, diamanteka benako diztira egiten. Amestu genuen modura bizitzen, zure musuak faltan ditudan arren. Nahi dudana egiten, nahi dudana lortu dut. Iargiaren semea deja vu. Familia zaintzen, arma tiropun. Harriak apurtzen ditugu jaba du. Iargiari eskatuko diot. Gabonetan nire ondora bueltatzeko. Gazak argitzen baina buruan dozgan mila korabillo. Amari soltio dan guztiagatik zeru erosi berdio. Gure kaletik oraindik entzuten dira maika tiro. Gurpilak apurtzen gorrakakoaz eta ematen diogun hito. Yeu, haupi ekipo, nisa sakarra nahi, eta gutxutia aurkeztu ez gara betirako, eta duen azken singela, Lurrikarak album barruen dagoena, eta hori, laguneri, familizeri, benetan maite duen pertsona guztizeri dedik eta dagoen abesti beta, eta gure txikitzeko momentu hori bebai, oso lotute duen abestize, eta animeten txutia dan hori, bizten amaika telebista, eta ikusteko programa honetan, bideoklipe, oso bat. Oroitzen alzara txikita, nola geunden egun osoa jolasten. Eskuak zikin baina gaso barik, iluntzea heltzen zen arte. Azken egunean dena ikasten, zuretak poltsiko antolesten. Lehenengo zigarroa erretzen, lehenengo musua ematen. Betirako ez da denbora nahikoa, tan ez geldituko ezer ingabe. Zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera doa eta ez da bueltatzen. Betirako ez da denbora nahikoa, tan ez geldituko ezer ingabe. Zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera doa eta ez da bueltatzen. Amak esan zidan moduan, ez galdu berreskuratu ezin duzuna. Eiztakanak agertu buruan, nik beti izango dutume bat barruan. Pintxo besten, eta orain goizeko pintxoak ez ditat errezak hau gainetik entzen. Zenbat aldiz erori ginen, baina malmusu batek dena sendatzen zuen. 10 urtekin astronauta bat izan nahi, eta orain zero egutu gabe izarrezin guratzen naiz. Bekira ze ondo, gauden orain, batzutan egar bizian beste batzutan alai. Betirako ez da denbora nahikoa, tan ez geldituko ezer gabe. Zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera doa eta ez da bueltatzen. Betirako ez da denbora nahikoa, tan ez geldituko ezer gabe. Zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera doa eta ez da bueltatzen. Ez dela bueltatzen. Oroitzen alzara txikita, nola geunden egun osoa jolasten. Eskuak zikin baina eraso barik, iluntzea heltzen zen arte. Azken egunean dena ikasten, zuretak poltsiko antolesten. Lehenengo zigarroa erretzen, lehenengo musua ematen. Betirako ez da denbora nahikoa, tan ez geldituko ezer gabe. Zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera doa eta ez da bueltatzen.
Ordu bata pasata iritsi da eguneko solasaldiari heltzeko unea, eta horretarako hemen ditut Albo Banatan, Fermi Rubiralta eta Laitz Arrandoña, ondo etorri. Bioi. Eta Bilbon garela, Bilbotik datozkigun albistei begira jarriko gara hasteko, izan ere, turra bertatik abiatuko da, eta horrek, hainbat ikamika eta arazo ere suertatu ditzake, daukagu bideo bat hortaz aritzeko, eta ikusteko zein den egoera, eta helduko diogu eztabaidari. Frantziako turrasteko atzera kontaketa abian da. Egun besterik ez dira falta Bilbotik aterako den lasterketarako. Txirrindularitzaren goi lasterketa Bilbon hasiko da eta lehenengo 3 etapak Euskal Herrian jokatuko dira. Ekitaldi handia oso Frantziako turra, mundu mailan ezaguna. Oihartzun handiko ekitaldia da, ekonomia sustatuko du eta milaka zale gerturatuko dira Bizkaiko hiriburura. Baina ekitaldi horrek izan ditzaken albo ondoriok ere kezka sortu dute. Hala, Bilboko EH Bilduk mozio bat erregistratu du martxoko osoko bilkuran eztabaidatzeko. Hainbat eskari bildu ditu tartean, etxebizitzen alokairuen espekulazioa saihesteko eta lan baldintzak bermatzeko. Mozio bat aurkezteko eta akordioetara ailegatzeko gainontzeko alderdiekin, izan ere, evento honek mugitzen duen ekonomia eskala handikoa da, eta horregatik uste genuen, importantea zala mozio hau. Etxebizitza turistikoen prezioa igo da egun horitarako. Sekulako prezioak ordaindu beharko dira turraren bezperan Bilbon gaua pasatzeagatik. Koalizioak ohartarazi duenez, turra ospatu eta 8 hilabetera 2022ko azaroan 6.200 euroren truke alokatzen ziren aparkamenduak alde zarrean. Eta urtengo otsailean, erreserbatarietan eskainitako pisu turistiko asko 4.000 eurotik gorakoak izan dira. Baten bat 8.000 euro baino gehiagora arte helduz. Zifra horiek guztiz neurrigabeak direla azalatu dute eta horri gehitu behar zaio arautu gabeko eta legez kanpoko etxebizitza turistikoen iragarkien kopurua 149 hasi dela azken urteotan. Horregatik, prezioen igora indiskriminatua saihesteko eta etxebizitza turistikoen legezkotasuna kontrolatzeko beharrezkoak diren mekanismoak ezartzeko eskatu die EH Bilduk Eusko Jaurlaritzari, Foru Aldundiari eta Bilboko Udalari. Baina kezkak ez dira horretara mugatzen. Lan eskubideak bermatzeko, jarrera sexistak saihesteko eta aprobetxatzeko turrak ematen duen aukera Euskal Herria nazio bat dela erakusteko ere dei egin du Alderdi Soberanistak. Aipatu da lerroburua bera badala esanguratsuna 8.000 eurorainoko prezioa izan dezakete Bilbon aurreko egunetan hori etxebizitza turistikoek, zer sorrazten dizu alako zifra handi batek? Azken finean da sistema honen ondorietako bat, ez da? Zera, montatzen direnean horrelako zirkoak, azken finean, ziklismotik oso urrundotako zera gai bat denean horrelako gauza gertatzen direnean, ez da? Eta niri grazia egiten didana da Bilboko udalak uste duenean propaganda ona Bilboren izenean egingo duenean pentsatzen, ez dakit nik zer pentsatuko duten ona etortzen direnean, eta horrelako prezioak ordaindu arazi egingo dietenean, ez da? Eta konparazio bat ekartzen dit burura, eta hau da datorren maiatzaren 6an okerez banago kopako finala egongo da Sevillan, eta badirudi horrelako arazo antzekoak gertatuko direla, eta Bilboko salen zera logikoa denez komentarioak antzekoak izango lirateke, ez da? Baina, egia da, aipatzen zuez, badirela olako beste hainbat ekimen gertatzen dira, guztietan errepikatzen da normalean, ez, prezioen igoera hau, eta hala ere, Baina da betikoa, ez? Batzutan olako ekitaldiak edo ekimenak antolatzen direnean, beti esaten dute, etekinak lortuko ditugula, baina etekinak beti joaten dira bide batera eta ez bestera, azkenean bilbotarrok ondoriak pairatu besterik ez ditugu egingo, ez da? Azkenean kolapsoak, kaleak, espazio publikoa egongo da guztiz okupatuta, eta gero etekinak joango dira hori hoteletarako jendearentzat, eta gero ez da egongo lotura zuzena hor dauden langilei ematen dieten soldatarekin. Nik uste dute arautzea oso garrantzitsua dela olako ekimenak egiten direnean, batez ere,
egiten baldin badira etekinak ateratzeko, etekinak horiek herritarrentzat izateko eta suposatzea olako aldeak, ez? Badakigu hotelen jabeak oso pozik egongo direla, igual ostalaritza ere, baina gero herritarrok zelan ikusiko dugun edo zelan bizi izango dugun olako ekimen bat, nik uste dut gogorra izango dela. Eta gero beste esparrutik hori lan baldintzei buruz hitz egiten dugunean olako ekimenetan subkontratak dira oso ohikoak, ez? Hor dekogu BBK Life eta olako ekimenetan non jendea esklabutzat hartzen dutela eta hori onartezina da. Azken finean Bilboko udala utziko du lurra edo utziko du honen mesedetarako eta kontrola egon behar da gainetik, baina orokorrean ez dago kontrol hori, ez? Bai ez, gainera, aipatu zu BBK Life esaterako, eta hor langileek inoiz salatu izan dute, zelako egoera prekarioa bizitzen duten, alere alakoek eragin handirik gero realitatean ez dute. Aipatu duzu edo aipatu dituzu hoteloien jabeak, gaur egun jabe nagusiak fondoak dira. Hau da, hemendik 1000 kilometrotara dagoen pertsona fisikoak direnean horrelako pertsonak, hori alde batetik. Bestetik, jakin beharko genuke, diru publikoan benetan zenbat inbertitzen den, ez da bakarra eta jakin behar nahi genuke zenbat kostatu zaio gure instituzioetara horren mesedea egitea zera turrari. Eta gero badaude zeharkako gastuak, adibidez, 3 etapako zera trafikoa zuzentzeko ertzaintza hor egongo da. Azken finean desbideratuko dugu hori gauza publikoa den bat, hau da denona dena, enpresa pribatu bateraren mesederako. Hori ere gastua da. Eta normalean gero balantze egiten denean zenbat dirua sortu den, zenbat aberastasuna, eta inoiz ez dena konkretatzen zelan banatzen den bereziki sortutako teorian aberastasun hori, zenbat gastatu da zeharkako gauza horietan. Nik egia esateko ez dut inoiz ulertu zergatik horrelako ekintzetan kontrolatzaileak izan behar direla indar publikoak. Edo gutxienez ordaindu gabekoa. Polizia bebai garbitzeko zerak, denetari jarriko da bereien mesedetarako. Eta gero bebai, hori hitz egin dugu etxe bizitzari buruz eta hori pisu turistikoei buruz, zenbat gauza sortuko diren bakarrik ekimen honetarako eta gero sortutako zenbat geldituko diren, hori Ledesman sortu dira pisu turistikoak, segurazki hau helburutzat moduan hartuta, eta zenbat jende alokatuko duen bere etzea etekinak ateratzeko eta zer suposatuko duen, azken finean da, ez dakite, Sanferminetan gertatzen den bezala, jendea bere terraza alokatzen duela, eta hor, azkenean bihurtzen da dana negozio hutsa. Bai, ez, baina ikuste maldin bauzu hotelek edo bestelako preziok gora egiten dutela, bagian diozu, joango naiz asteburua kanpora pasatza eta jarriko dut alkilerrean nire pisua. Baina gure eguneroko bizitzan ere badu eragina, azken finean, batean, Bilboko zera jantoki guztiek prezioak altzatu egin dituzte. Hori gure kalterako esaten da. Besterik ikusi behar dugula, Bilboko jaietan, batean, zu taberna baldin basoa egunero menua jatera, eta aste horretan, eta suposatzen dut, aste turreko astean edo 3 egun horietan berdin edo antzeko gertatuko dela, prezioak igo direla. Eta hori guk jasaten dugula, ez kanpotarrak azken finean 3 egun baino ez dira izango hemen. Bai, ez baina lehen aipatu zuen nolako inbertsio kapital handia egiten den hainbat arloetatik, gero bada prezioen igoera hori, eta esaterako hortaz, Juan Mari Aburto hori galdetu izan zaiunan esaten zuen, edo dei egiten ziren hotelei, eta halako beste egiturei prezioak ez igotzeko, kanpotik datorrenak esperientzia polit bat izan dezan Bilbotaz. Ez da, hala ere, nolako esperientzia biziko dute bertako bilbotarrek. Bai, gainera, uste dut ala apirilaren 26an ospatuko dela hori isiltasun eguna edo,
edo ez dakite zarata gabeko eguna edo landa, eta hori Auzo Elkarteen Federazioa gauz hartuta, estatu mailan egiten ari da kanpaina bat, eta nola txertatu, olako ekitaldi masiboak, eta nolako ondoriak daukaten, hori herritarrentzako bizi moduan edo, ez? Osa, dinot ez da bat ere kontutan hartzen, eta beti esaten duguna, ez? Etekinak nora joaten diren. Ni kezkatzekoa da, gertatzen dena da, kasu honetan, igual beste kasuetan ez da hain deigarria, baina nik uste dute turra da edo ziklismoa da, sale asko dituela Bilbo mailan edo Bizkaia mailan edo inkluso Euskal Herri mailan, eta ze kontrasanak sortzen dituen, jendea aldarrikatuko du alde batean gauza bat, baina gero parte hartuko du ze oso salea da, osa hori batzutan gertatzen dena, futbolarekin adibidez, osa zenolako, mesedeak egiten dire, batzutan igual metroko, metro da enpresa bat, nola luzatzen dituzten beraien ordutegiak edo zelan egiten den espazio publikoaren okupazioa, eta horren mesedetarako eta jendea salatzen du, baina aldi berean joaten da futbolera, eta nik uste honekin antzeko parezido gertatuko dela, jendea salatzera jungo dela, baina bebai ikustera. Ikusten dut hori kontrasanak beti dauzera mai gainean. Eta azken finean da, merkantilizatzeko, azken finean egia da, hemen Euskal Herrian oro har, ziklismoa da nahiko kirol herrikoia, eta egia da, baina badauka zer ikusia kirol herrikoi horrek hor espektakulo telebistan eta 3 egun horietan gure kaleetan agertuko denarekin, esan nahi dut, nik uste dut batetik bestera pasatzea badago alde handia, ez da? Baina Euskal Herrian Bilbo bihurtu zaigu apurratalako ereduen hiriburua ere, ez da, beste hainbat lekutan ez dugu hainbesteko auspotasuna ikusten, ez da, Eurokopa be hemen izan behar zenean, ez, ikusi genuen zelako aleginak egiten ziren instituzioen aldetik ala gertatzeko, eta berez, helburua bera, barrura begirakoa ez da, edo ez da herritarren mesedetan egiten. Ez, nigo garatzen dut War seriak, orain dela urte pila bat, baina esan sensoramena, ez? Osa, esen bat erosasungarria herritarrentzako, zesarata handia sortzen zuen, zenan aldatu ziren kaleak eta dandana, ez? Gero hor, beti komentatzen dutena hori etekinen rolloa dela eta edo ez dela eta, azkenean inork ez du jakin zenbat diru gelditu zen Bilbon momentu horretan, ni gogoratzen dut ze justo lanean dengoela, nolaiek ekartzen zituzten beraien janaria, beraien gauza guztiak, orduan ni gelditzen nintzen apur bat olan, gainera ez da gauza bat jendea joaten dana ikustera, MTV bebai hemen egon da, ez dakit badauz ekintza batzuk, ez, direla kanpotarrentzako eta ez hemengo jendearentzako, igual, turrarena igual hemengo jendea animatuko da joatea ikustera, baina batzutan zentzu gabekoak eta nire gustatuko litzaidake jakitea zein den helburua benetan, ez? Eta nik uste dute parekatuta dagoela zenolako eredua daukagun, ez? Azken finean, sortzen ari garen Bilbo ez da herritarrentzat, baizik eta besteentzat, ez? Nola jende gaztea ezin duela hemen bizi elokairo enpresoa dela eta, ezin du hemen lan egin, zelan ez dauz ez dakite auzo independienteak edo azpiegiturak eta zerbitzuak dituztenak, nik uste dut hori da zalantzan jarri behar duguna. Baina, etekinak aipatu duzu ez zeintzuengan geratuko diren, hala ere gauz txarrak edo ondorio ezain goxoak nolabait ez datarren betikotu egin daitezke, ez izan ere alakoetan ere txartago izan dagia, baina nola hiriak eurak garbitu egiten dituzten, nolabait esatearen, ez alako eventoak eta kanpora begira garbi egoteko herria, ez da hor bai sartzen da kalean bizi den jendea zein tokitan geratzen den, aipatu ditugu ez, jende edo prekarizatua izango den jende horrek hori berekin geratuko da momentu hori, gero erasoak ere alakoetan handitu egiten dira, zer gertatu daiteke Bilbon, zentzu horretan, eta bereziki agian kalean bizi den jendearekin edo egoera zaurgarrienean den jendearekin. Hori nolabait, sortu nahi izan duten edo nahi duten ereduarekin barruan dago, ez da? Jendea ez dakit konstientea den zemotatako eredua sortzen zaigun horren bitartez, ez da, herri merkantilizatua eta beste herrietan gertatu den bezala, erdigunekoak
utzi geratzen direla, espektakuluetarako, nolabait, turisteretarako, nolabait museoak bezala, baina barne herritarrentzako arazoak baino ez ditu sartzen. Argi eta garbi, etxebizitzen prezioa garestitzen dela eta honek sortzen duela nolabait eskape moduko mugimendu argi eta garbi. Hori gertatzen da, Bartzelonan oso argi eta garbi, gertatzen ari da zelan, bertako jendea nolabait aldentzen delako erdigunetatik. Eta geratzen da herria, nolabait postal bat, museo bat edo Portaventura motatako zera erakustoki bat, baina hori da guretzat zera gure bizitzarako gauza onuragarria. Gainean ikustu dut kontrasatentan jartzen garela, alde batean, azkenean bihurtzen duzula hiria, apur bat karton piedra, ezuk esaten duzun moduan, orduan, iaia hiri guztiak oso antzekoak dira, azken finean eredu bera da baldin badaukate, berdin dizu joatea Bartzelonara edo Bilbora edo Madrilera edo Sevillara, ze azken finean, ez dakit ikusten duzuna da oso antzekoa. Aipatu duzu, nola jendea joaten dela, baina bai, komertzio lokala ere desagertzen ari da. Ordan azkenean zu, Zazpikaletatik joaten baldin bazara, ikusten dituzun dendak, dira, Bartzelonan ikusi aldituzunak edo Londonen ikusi aldituzunak, dira dena, enpresa handiko, ez dakit nola deitzen diren, frankiziak. Eta orduan, batzuta esaten dutenean, eski Bilbo saldu behar dugu, eski zen nolako Bilbo. Azkenean, zaudete aldatzen egin beste, jendea azkenean ez du nahi izango ona etortzea, ze izango da beste gauza bat oso antzekoa, ez? Baina justu Josuenaren arira, Donostian orain gutxi onartu dute ere etxebizitza turistikoak ekiteko, edo baimenak ez ematea bere horretan, Aldundiak ere orain gutxi atera du datua nola, 3.675 pertsona izan ziren Diosuenaren ondorioz, bauren hiritik alde egin, eta inguruan etxebizitza topatzera behartuta ikusi dutenak euren burua. Hori gelditzerik izango da, nahiz eta etxe neurriak hartzen ari diren orain, zer da, ia konturatu direla agian agortuta dagoela alako hiri eredua Donostiaren kasuan mintzat? Nik zalantzak ditut, zentzu horretan. Alde batetik zalantzak ditut benetan mugan jartzen direnela ez. Hori alde batetik, baina hori eske, kontziente izan beharko genuen horrelako arazoak gertatzen ari dira, agian kasu batzuetan argiago beste tokietan, adibidez, Mallorcan, badago Palman bertan kriston arazoa. Pentsatzen ari dira mugatzea zenbat pertsona sartzen diren irletan. Horraino ailegatu nahi dugu ere Donostin edo urrengo urratsa izango litzateke Bilbo ere. Esan nahi dut, gauzak ez dira bere alakoak izan beharko eta sartuta gaude eredu baten balio duen bakarra da momentuko kontua. Eta daude, mila adibidez, zer gertatzen ari den, eta parkatu desbideratzeko pizka bat gaia aldaketa klimatikoarekin, baina horretan ere jokatzen dugu gure etorkizuna. Eta gure etorkizuna ez da soilik egitea ez dakitzen bat diru sarrera, eta gainera zelan banatzen dugun izango litzateke benetako eztabaida, ez da. Baizik eta zemotatako eredua nahi dugun, eta zer utzi gure etorkizuneko belaunaldiei, ez dakit. Bai, zuk esaten duzunari dagokenez, hori basamortuaren irlak hirietan sortzen direla, zergatik, zemento gehiago jartzen ditugulako, zuk eraiki gehiago sartu nahi baldin badituzu leku berean eta lekua mugatua da, askotan hitz egin dugu hori, ez garela konstientek oinarrizko energia edo dana da mugatua, eta orduan nahi baldin baduzu etekinak ateratzen momentu batean agertuko dira, eta zenolako hiria utziko duzun joatean, eta gero hori azkenean da, ea hiria eukiko duen aforoa edo, zuk esaten duzunaren dagokienez, jendea orduan azkenean sartuko da Bilbon lan egitera eta gero jun beharko da beste herri batera bizitzera, ez nolako elkar bizitza sortzen ari zaren horrekin, gero arazoak agertzen dira, zenolako lapurketa dauzen, zenolako erasoak dauden, dira ondorio batzuk, zezuk sortutako hiri ereduarekin
sortuko direnak, bai ala bai, suposatzen da, apostu izan beharko da guztiz kontrakoa, elkar bizitza, eta zu jaiotzen baldin baza, eta zure txikitako bizitza, pasatzen baldin baduzu zure auzoan, auzoan gelditzeko aukera izatea, eta holan komunitate bat sortzen da, non zailago izango da holako iskanbilak sortzea, ez? Baina, egiten duguna da guztiz kontrakoa, eta batzutan hitz egin dugu honetaz, zenolako aterpeak daudela etorkinei begira, eta normalean dauz periferian. Holan, zenolako elkar bizitza sortuko duzun, non jendea ikusiko duela parte sentitzeko edo, ez dakit nola esan, nik uste dut, auzoak eta hiriak izan behar dira erakargarriak eta erosoak, auzokidentzako, herritarrentzako, eta hainbeste kanpoetoentzako, eta azken finean ikusten ari gara zenolako hirigintza daukagun, eta ez dago sortutakoa hiritarrok gozatu alizateko, baizik eta kanpotarrak eroso sentitzeko eta sartzeko hotelerenako ateraino kotzez, hainbat kontuak dauz, oso bideratuta haien esperientzia politagoa izateko, zuk aipatu duzuna, alkateak esatea, izateko esperientzia polita besteentzat, ez zure herritarrek behintzat, baizik eta turistentzat. Nik uste dut, hori zalantzetan jarri beharko dugu eta borrokatu behar dugu horren kontra. Eta gero hipokritak izango garela, hurrengo gunean ataratzen direnean, adibidez, gazteen artean zenbat suizidio dauden eta zenbat maitasun falta eta horrelako gauzak. Benetan horrelako gizarte zoriontsu bat sortzen ari gara horrelako ereduarekin, azken finean, ni gutxienez, da gehien importatzen zaidan, zoriontsua izatea guztiok. Baina nik uste dut, esparru guztiak ukitzen dituela. Zenolako eskolak ditugun Bilbon, zergatik umea joaten dira autobus batean beste leku batera ikastera. Hor sortzen diren harremanak? Goizeko 7:00 gaueko 6:00 arte edo gaueko 7:00 arte hor sartzen ditugu autobus baten askotan eta ez ditugu ikusten. Eta hori bai, gero ataratzen diren arazoak, ez da, adibidez. Eta gainera zailago izango da harremanak sortzea, zure auzoko eskola juten baldin bazara, auzoko umeekin jolastuko duzu gero parkean, eta hor sortzen duzu elkarbizitza bat, eta harreman oso estuak, ez? Batzuk dira betiko, eta turrarekin jarraituz, zergatik beti dago diru publikoa instituzioen pribatuaren alde. Askotan esaten dugu, baina nik uste dut nahikoa dela. Eta gainera, galdetu dute ea herritarrok zer nahi dugun. Igual justu kasu honetan jendea esango luke baietz, baina beste askoetan jendea esango luke World Series hemen edo MTV, ez? Nik gogoratzen dut Auzo Elkarteen Federazioko bileretan eta jende zatea, bai, MTV, eta nik ostatzen zitzaidan biat, MTV, kontxo, MTV, jende ez dakit zer den. Nola apostatuko du hori Bilbo batean ospatzeko, ez? Ez dakit nola esan. Ez da, jendeak nahiko lukealare ez, asaltzen bediozu ondo zer suposatu dezakeen, bagian ez, eztabaida behintzat zabalduko litzateke gehiago ez, segituan pototxori montatu eta baino edozein modutan ere ez, adi izango gara justo data horietan agian Bilbotik kanpo joatera ez, behartzen dituztelako ere bertako herritarrak eta jokmutuan diren beste gai batzuk, beste pertsona batzuez hitz egiteko migrazio eta refuxiatuen gaiari helduko diogu izan ere Urruñan 3 pertsona atxilotuak izan dira, muga pasatzen laguntzagatik ez da lehenengo aldia ez, askotan errepikatzen da, eta salatu izan dute oraingo honetan nola elkartasunez jarruten dutenek edota mafiak eta alako lanetan ez, beste interes batzuekin jokatzen dutenek ez dauzela modu berdinan tratatuak. Hor gai horretan kriston kontrajarrietan, hipokresiatan eta gauza horien guztietan sartzen garela. Zabaltzen dugunean egunkariak horri baten esaten du behar ditugula ez dakitzen bat lan, behar ditugula ez dakitzen bat pertsona, gero negara egiten dugu ikusten ditugunean gutxi horren irudiak gure hondartzetan edo ikusten ez ditugunak itota hor Mediterraneo aldean edo beste itsasoetan eta beste aldetik oztopoak eta oztopoak eta oztopoak
eta hasten zaigu askotan guk ere izan garela beste garaiko migranteak eta zemotatako oztopoak eta barrerak gainditu behar dituzte hona tortzeko, eta azken finean hona baldin badatoz gu behartzen ditugulako gure eredu ekonomikoarekin. Hemen zentralizatzen dugu balio ekonomiko batzuk edo enpresa ekonomiko batzuk hoien kalterako. Eta horretaz, eta noizean behin pertsona eskaintzen dute bere aholkua, bere lana, bere dana laguntzeko, eta orduan gainera oztopatzea. Eta gainera, aspaldiko partez, orain arte nolabait arrazakeria zen pertsona pribatuen kontua, baina gero eta gehiago instituzioetan barneratu egin dira, gero eta inolako eztabaidarik, inolako zuzenean eta ez dakigu zeren izenean defendatzen dituzte instituzioak horrelako baldintzak. Gurean ere, Espainiar Estatuan, mililako irudiak dira benetan, ez dugu esango nazien garaiko irudiak zirelako, segestela badakigu zer gertatu zitzaion, adibidez Gari Linekerri horrelako zerbait egitearren, zelan kanporatu zutela, sorte izan zuen elkartasuna BBC barruan, eta badirudi bueltatu egin dela bere aurreko lanetara, baina horrelako hori hipokresia horretan sartuta gaudela, ez da? Izan ere batzuetan badirudi kalean edo gizarteak sentsibilizazio handiagoa izan dezakela alako gaiekin edo eta protesta bat baldin badago arrazakeriari aurre egiteko jendea mobilizatu egiten da, hala ere ikusten gabiltza politika arloan edo erabakiak eta neurriak hartzerako orduan jarrera eskuinatia gora doazela edo gogorragoak badirela kontrol hauek egiterako momentuan. Bai, azken finean da, migratzea ez da delitua, da eskubide bat. Eta hori, aintzat hartuta, nik uste dut, haiek laguntza ezin dela izan delitua. Zenolako oztopak ipintzen diren, ikusten ari gara, ez? Bai itxasuntziei hori hartzeakoa jendea ez hiltzeko gure itxasoetan, zenolako mugak ipintzen dituzte ere, ez? Aurreko gunean egon ginen hitz egiten Mordaza legeari buruz, eta nola ez dela mai gainean jartzen barra gorria hori itzultzeko zaitzulera zuzena, ez? Berriro kanporatzerakoan, ez da nola esan, jendea hiltzen ari da, jendea ez da etortzen ona nahi dutelako. Etortzen dira argi eta garbi helburu batekin, eta da hori bere bizitzarekin jarraitzeko. Eta zenolako aurre iritziak dauzen, askotan hitz egin dugu, gizarteok apurtxo bat aurrera goazela, gero instituziak eta azkenak arauak. Hori da normalean, ez dakit, ibilbidea, ez? Eta nik uste dut badala momentua sartzeko apurtxo bete lehenengo zera eta aurreratzera, ze jendea hiltzen ari da, eta gero gauz keskatuta jende ez dagoela jende nahikorik lan egiteko, eta nik ikusten dut oso hipokriaitak garela. Eta gero, zuk aipatutakoa, bai da arrazakeri kontu bat edo arrazializatuak, bai da aporofobia, ez? Nahi ez duguna da jente pobrea gure ondoan bizi izatea, ez? Bai gure azpian lan egitea, edo gure mesedetarako lan egitea, baina ez izatea gure auzokideak eta gure eskubide berdinak eukitzea. Eta nik uste dute hori da eskatu behar dena, ez? Eskubidea guztiontzat izatea, eta nik uste dut horretarako regularizazioa izan beharko da lehenengo gauza. Gero hitz egiten dugu hori prekarizazioa dagoela eta ez dakiz, baina batzuk mehatxatuta daude, ezin dute euki etxe bizitza bat, dago aurre iritzi batzuk, ezin dute joan instituzioetara zeuzer eskatzera, banku batera joaterako zenolako erantzunak jasotzen dituzte, da leku guztietan. Atzo, Peñaskal eskolan, izan genuen aukera, hango karpinteria egiten duten mutilak, egoteko aukera hori jardunaldi intergenerazionalaren bitartez, eta hor daudela, Gambiatik etorritakoak, Senegaletik, Marokotik nagusiki, eta kontatzen zituzten bere esperientziak, eta horrak baina horragoak ziren. Marokotik Turkiara joan da biza hor eskatzen ez dietelako, eta handik ona etorri oinez. Beste batzuk Zeutatik
igeri egiten zeharkatu zera itsasoa beste batzuk, baterekin geratzatuta. Eta arrazoia galdetzen zienean, arrazoia zen, ona hemen Espainiar estatuan, ustu egin zenean nekazal mundua, Andaluziatik, Gaztelatik, onatorri ziren, hor badago krisi nekazal puntu horietan, eta derrigorrean, industriagunera etortzen direla, arrazoi ekonomikoengatik. Hau da, prozesua behin eta berriro errepikatzen da. Arazoa da, hoiek normalean, belaunaldi horietakoak izan zuten oztopoak, handiagoak dira hoiek izan zituztenak baino. Eta askotan gertatzen da, hoiek orain dela 50 urte, 60 urte jasan zutena, gaur egun dira arrazakeri horretan jausten diren lehenengoak. Eta ez dira konturatzen, nolabait prozesua errepikatzen dela. Eta gainera, orain 60 urte etorri zirenak, premiazkoa zen ekonomia sustatzeko eta lan egiteko, gaur egun hoiekin gertatzen den bezala. Eta hoiei ezai ematen, adibidez, ahoa azaldezaten beraien arazoa. Hoien aurrean, eta pertsona gu bezalakoak dira. Ez dira, zera altuagoak edo bajuagoak, ez itxusiagoak edo zera politoak, gu bezalakoak dira. Batzutan, pentsatzen, orain zu kontatzen duzunen, eta esaten duzu mutikoak, non dauz neskak, non dauz emakumeak? Haien esperientza hona etortzeko nolakoak diren. Batzuk espailundanteak bat dira, besteenak dira, eta non bizi diren, batzutan esaten dugu, kaleetan bizi diren jendeaz, hitz egiterakoan, iaia guztiak dira gizonak edo mutila. Non dauz emakumeak, non dauz neskak? Non gelditzen dira? Ibai da beldurgarria. Arira, justu, aipatu ditugun atxiloketa hauek, frantses poliziak egin ditu, eta ia da, orain justo, Frantziar estatuak nahi duela berritu atzerritartasun legea bera, ez? Eta hor besteak beste, ekonomiarekin lotuta ere, hemen gogortu egin orokorrean, gogortu egin nahi dute, eta alik eta harinen kanporatzea etorkinak, delituren bat egin duena ere, ez? Joan daitela bere jatorrizko herrialdera, eta moduetariko bat, epe batez gelditzeko izango da, ahalbidetuko dutela tentsiozko lanpostuetan, sarbidea eta bintzate permisoa izateko, lan horiek egiteko, zehazteke dute zentzuren tentsiozko lan horiek, ez? Horixe gobernu batek, ez? Alaxe azaltzea, ere, ematen du, ez? Beldurra edo zer pentsatzea? Azken finean, arrazakeriaren kontua lehen esan dudan bezala, da nolabaiteko marea bat, ere instituzioetan kutsatzen ari dana eta guztiz. Inolako lotzarik gabe defendatzen dutela horrelako jarrera arrazista zuzenak, gero eta gehiago. Eta beste alde batetik, esango digute beharrezkoak direla, ez dakitzen bat lanpoltza falta direla, ez dakit, kalean ibiltzea baino ez da egin behar, ez da obretan nor dago lanean, nor zaintzen ditu gure pertsona nagusiak edo txikiak, guztiak, berdin, hori ikusi baino ez dugu egin behar. Deklarazio zabal bat esateko, hemen gelditu nahi baldin bauzu, lan prekario bat, edo esplotatuta egon beharko zara, eta bestela, bestela kanpora. Batzutan, nigo gogoratzen dut hori esaten genuenean, Arabia Saudi eta olakoetan, non eraikinak egiterakoan, jendea behar zutela, eta gero botatzen zituztela, beldurrezkoa, baina nik uste dut gure eskuetan dagoela hori geldi araztea. Eta gure eskuetan da, gizartoen eskuetan, azkenean ikusten duguna da instituzioek dana bihurtzen dutela negozio bat, eta negozio badak zein da helburua, etekinak ateratzea, eta orduan ez dute beraien lan baldintzak hobetuko, inoiz, guk ez badiegu derrigorreztu, ez? Ez gainera, esan duzuenaren arira ez, Nafarroan ere sosarrazakeriak iragan urteko balorazioa egin du, eta horixe ez, esaten duzuena, Nafarroan salatzen diren arrazakeria kasuen, 167 edo gehiago ez, erakunde publikoek edo hori egindakoak direla. Eta horrek
kalean den jendeari eta protestan den jendeari ere ez, zu ari zara eskatzen erakundei eurei egoera aldatzeko, baina gero ez, realitateak erakusten dizu, agian hor interes talka dagoela, beraz ez dagoela ez aurrera ez atzera egiterik. Bai, hori gizarte arloan lan egiten dutenak, polizia bera, ez, askotan salatua izan dela arrazismoarekin jotzeagatik, dauz hainbat esparruak, ze batzutan nik lehen aipatu ditut bankuak, baina hori pribatuak dira, baina publikoak direnak lotxagarria da, eta klaro, ez dakite zenolako momentua biztitzen ari garen, non jendea kapasa da olako adierazpenak egiteko lotxabari. Eta zelan, azkenean horiek barneratzen joango garen, ez? Azken finean beti zerbait gelditzen dela hor. Eta orokorrean nor da etxaila edo nor da, ez? Gure kontra joango da, nor kenduko digu lanpostua, nortzuk jasoko dituzte gure diru laguntzak. Naiz eta gero zenbakiak, ez dutela olako jarrerak onartuz, jendea horrekin gelditzen da. Hori oso aspaldiko partez zera analizatu egin da zemotatako ondorioak dakarte horrelako izua sortzeak, azken finean populazioaren gaineko kontrola bihurtzen dalako. Hori oso aspaldiko partez ikertu egin den fenomeno soziologikoa da bai. Baina hemen, deigarria ere bada, ez, emakumeen kasua beti da zaurgarriagoa eta okerragoa, baina ere uneko 40, ez, kasik gehiena gaztei zuzendutako edo gazteek egindako salaketak izan dira, ez, eta egia da, agian kalean ikusgarrien egiten zaizkigun alako erasoak instituzioen partetik eta etorkinei dagokienan gazteak izaten direla beti jo puntuan. Ni gazteak esan beharren batzutan umeak esango nuke. Nik ikusi ditut kasuak orokorrean batez ere poliziaren gandik jasotako iskanbilak direla eta nik ikusi dut 14 urte besterik ez dauka, ze zauzi egiten, ume bat da, ez da pertsona bat, ez dakit nola esan, dagoela hor kontrol falta bat, eta hori Bilboko jaietan bebai gertatu zana, bazegoela hori atxure harrerako mutilek, azken finean ziren mutilek, joaten zirela basuak batzen, hori toratuta, ez dakiz, eta horiek izan ziren, ez dakit, esen izan atxiloketa bat, baina egon ziren murriztuta horre treneko sarbidean, eta ez dut zubia zergatik, ez dakit nola esan, hori ezin da onartu, ez nolako jarrerak ditugu, eta repikatzen dira, eta ez da lehen bezala esaten genuela, jende nagusia da esaten duena, ez dakit nor, jende gaztea, egite duen dituelako adierazpenak esaten duzu, benetan, ezin ditugu onartu olako gauzak esatea. Baina gero askotan, edo arazorik handienak sortatzen dira ere, administrazioan bertan, edozein eskari egiteko izan laguntza eman jaso nahi dela, edo anarakoaz hor agertzen diren trabaketa. Justu hauteskunde garaia datorrela, irekitzen da askotan olako negoziazio bide bat alderdi politikoekin, hainbat eragilek saiatuz, horren programa politikoetan jasotzea, alako aldaketak. Sartza uste duzu orain aurki ditugun hauteskundei begira, agian gobernuak, EAen, edo Nafarroan baliabideak, edo arindu aldezakela alako hain zaila den administrazioko parte hori? Nik uste dut hauteskunde garaian gaudela iaia zera astero edo egunero, edo gutxienez ematen du zenbait komunikabideek horretan daudela eta gero eta eragin txikiagoa du hoiengan, eta gainera badago nolabaiteko gain estruktura bat nolabait ematen du programa guztiak edo gehienek berdintzen dituela, diferentziak zoritxarrez gero eta txikiagoak dira hoien artean, eta hori agian da kezkagarriena zentzu honetan,
Eta gero batzutan komentatu duguna, ez da bakarrik programetan jartzen dena, baizik, eta gero bete behar direla hor agertzen direnak, ez? Ze horregatik aurrekoan hori Mordaza-legeari dagokionez, esan gero baina esan zuen epertan bera utziko zuela gobernura heldu bezain laster eta baitu non gauden, ez? Osa, da adibide tonto bat, baina horrekin dauz 11.000, ez? Zelan edo gero esaten dute, eske oso zaila da, baina zuk esan zenuen bai, ez? Zuk idazten baldin baduzu da, badaukazula proiektu bat edo dekozula programa bat edo dekozula ideia bat hori aurrera emateko bestela zertarako jartzen duzun, ez? Horregatik nik uste dut programak oso antzekoak dira orokorrean, hartzen baldin baduzu berdin dite, eskeia puntu bat edo bestea, berdin da PP, PNV, PSOE, danak dira oso antzekoak. Orokorrean, gero dekote bere matizazioak, baina, klaro, inor ez da be hau sartuko esateko benetan nahi dutena, ez? Edo esatea baitu, gu hau edo bestela. Niri egiten zait, batez ere hori lege bat egon barko zan, hori programazioan jartzen duzuna, programan jartzen duzuna betetzeko. Esaten baldin baduzu, hau egingo duzula, beraz, kontuz hori, ez dakit nola esaten den promesas? Promesak egiterakoan, ez? Euki behar duzu atzean nola ingo zenukete, batzutan, elkarte moduan, edo eragi moduan, batzutan kudeatzen dituzu gauzak politikariekin, ez? Eta, nik gogoratzen dut hori igogailua dela eta, orangoitiko igogailua dela eta, bildu ginera hainbat partiduekin, eta batzutan zen, bai, zuek nahi duzu eta, ja, baina zuek ze planteatzen duzue, A, B, pues, claro, zuk dekozu superlanduta zure gaia, horretan zauzartuta, ez? Horretako, zuek esaten duzuena, espaldin badakizu zelan egingo duzun, zer da saltzen duzuna, ez? Osa, batekin edo bestearekin edo hirugarrenarekin, horrelako proiektuak egiten direnean programak izan behar dira feministak, izan behar dira eskerterak, izan behar dira anitzak, izan behar dira ez dakize, horratzean egon beharko dira azpitituluak eta ez bakarrik titularra. Nik uste dut hori da faltatzen dena, benetan ez dagoelako bonontate politiko bat gero hor jartzen dutena aurrera eramateko. Nik honekin horregatik esaten dut, orain bai, hauteskundetan gaude, jendea esango du esan behar duena, bai, arazoaren 25ean esango du gauza bat, laster da arrazenen kontrako eguna espaldin bada esan zen atzo. Bai, ezak, goazela horrela, eta momentu horretan esaten dutena, igual norbaitek hartu behar du, apuntatu eta esan behitu, eske esan zenuen hau. Ez? Ino? Bai, ez, mekanismoak askotan aipatu izan dugu ere, ez, betetzeko bai izan alako promesak, edo izan legeak eurak ere. Baina, segurazki, arazoa orokorragoa da, azken finean, normalean dugun demokrazia eredua da, hori 4 urtean behin, horrelako paper bat, ez dakitzen bat izenekin sartuta, ezin du ez da ezabatu ere komatxo bat zebestela, invalidatzen dela horrela emandako zera botoa, eta besterik ez, hori ez da benetako demokrazia. Benetako demokrazia da, demokrazia parte hartzailea, hau da, denon artean, edo pertsona gehienen artean, benetan programak egiten direnean, eta hor benetako soluzioak ataratzen direla, denontzako ez bada gutxienez gehienontzako, ez da. Eta hori, zoritxarrez oso urrun daukago. Eta beste gai bati helduta apur bat zer betetzen den eta zer ez den betetzen badugu anekdota, zer agian badaukala hainbat, ez? Nola Donostiako auzitegi batek ikerketa bat zabaldu duen abortua eta Elizako pederastia lotzen zituen kartel baten harira, ez dakit kartela ikusi izan duzuen, eta tira, ez? Bada hori alde batetik eta auzitegiak berak ez aurrera eramango du abogados kristianos talde ultrakatolikoak salatutakoa, hala ere orain artean, justu Askabide klinikaren parean Donostian jarritako kartel bat zen, Askabidetik ez askotan salatu izan duten nola, euren klinikaren parean protestak egin izan dituzten, antzeko taldeek, ezin denean egin, hori albidetu egin da, eta agian ez, badirudi kartel honi edo egin duenari zigorra ere iritsiko zaiola. Propaganda aldetik, egia da kartela nahiko, ez dakit, nola esan, gogorra dala. Agian gogorra izango ez balitz, gai honi edo kartel honi ez genuen mai gaineratuko. Beraz, alde horretatik, propagandak izan ditzaken helburua betetzen duela.
Hori esan da, ia da hipokresia argi bat argitzen duela. Nortzuk eta muturreraino eramaten dutena erlijio konkretu baten planteamendua, azken finean erlijio konkretu baten planteamendu baino ez da, hoiek beste gai baten zera ahoa izten egiten dutela eta noizean behin babestu ere egiten dutela. Eta nik uste dut horretan salatzeko horrelako gaia argi dagoela. Horregaitik atera dira horrein argi eta harin salatzeko premiarekin, ez da? Izan ere, abokatu, edo salaketa jarri duen abokatuak berak esaten zuen katolikoen aurka dena dela zilegi, ala ere ez, gogortasun ez hitz egiten pederastia berak ere ez, gogortasunetik asko dauka. Bai, nik osarin dut, albiste hau edo berri hau hartu dute hori anekdota moduan. Nik uste dut, garrantzitsua dana da atzean dagoena, ez? Nolako zenbat kasu dauzen pederastiaren zenbat kasu eskutatuak izan dira, zenbat kasu babestuak izan dira, eta niri testua irakurtzerakoan eskatzen zutela tolerantzia. Eta egitzaidan grazia, zuek bai intoleranteak, eta zuek eskatzen duzue tolerantzia apur bat, eta empatia apur bat, eta ez dakit, nik anekdota moduan irakurri dut, ikusten dudalako garrantzitsua dana da bestea salatzea. Eta lortzen baldin bada jendea, behintzat hori, kartela ikusi ostean, honetaz hitz egitea, ikusten dut, bueno, ez dakit, bai, senditu alzarete seinalatuak, ez? Baina eske igual oso gutxitan hitz egiten da gai honetaz eta gehiago hitz egin beharko da. Ez beste saiakera bat agian, ez hitz egiteko eta eskutatzeko eta edozein izpiden, edozein ekin bide izan propaganda moduan, edo ez artistikoki ere salaketak izan dira pederastia bera erdigunan jarri gura izan denean, bada hor saiakera bat berriz ere eskutatzeko. Argi eta garbi, baina hemen adierazpen eskubidea azken finean beraiek zera defendatzen badute neurri batean, jaso edo jasan edo onartu behar izango dute beste muturreko jarrera bat. Irudia hitz egin du, apur bat gogorra dela, edo apur bat baino gehiago gogorra dela, baina bai, batzutan hori olako klinikaen aurrean erabilitako irudiak bai dira gogorrak. Eta bai dira mehatzatzekoak, ez? Orduan, nik bebai eskatuko nuke apur bat tolerantzia honekin, ez? Bai, baina justu egia da, ziurrenik abortua praktikatzen den hainbat klinikaren aurrean gertatuko direla alakoak, ala ere Donostiakoan justu agian gure inguruan bai zentralizatu dela asko eta horren kontrako protestak eta guzti hori, eta gainera legebiltzarrera ere eraman izan da inoiz, eta badirudi ez atzera, ez horrela, esan nahi dudana da ez bihar agian ikusi genezakela beste manifestazio bat ultrakatolikoena bertan, eta ez dela ezer gertatuko. Baina eskratxe egiten dute eta orduan ez da ezer gertatzen. Egiten denean beste ikuspuntutik eta orduan bai kritikatzen dutela. Hoiek nolabait defendatzen dutenak dira horrelako kasuetan bere alaba gertatzen direnean askotan historikoki Londresera eraman dituztenak izan dira eta itxi egin dutela. Eta ez dezagun hitz egin, elkarte religioso horretan, beste motatako izango balitz, legez kanpo egongo litzateke, emakumeen kontra jotzen dutelako, pederastia kasuak egiten dituztelako, eta beste horren beste demokraziaren kontrako erasoak, ez da, baina. Kezkatzekoa da, ausetegia aurrera ematea olako salaketa bat, ez? Zuk aipatutakoa. Dependen nork egiten duen aurrera juten da edo ez. Hori klinikaren aurrean egon diren protestak salatuak izan dira, ara joaten ziren emakumeak mehatzatuak sentitzen zirelako, eta ez dira aurrera eraman, eta holako kasu bat ikusten da nola ibilbidea behintzat hasi dala. Eta argi eta garbi, defendatzaileak deitzen badira, autoesaten badira, abogados kristianos, uste dut katolikoak kristiano, ezberdina izango litzateke, katolikoak jarri beharko zituzten, osea, zu ja nolabait kokatzen dituzu gaia, gai religioso baten barnean, eta horretan nik dakidanez, nolabaiteko askatasun egon beharko litzateke, ez da?
Bai, ez da. Nahi diate hemen utzi behar dugula solasaldia bera, eskerrik asko bioi, gaur gurean izatearen eta jarraian eguneko albisteekin jarraituko dugu.